Gaur terdi Euskal Telebistaren ikusentzule guztiok saltoka gabiltza ACB Ligatik Europara eta kasu honetan Eurokopara. Gaur 8. jardunaldia beteko du Eurokopak eta dudarik gabe urrats hori emateko egunare badauka Dominion Bilbao Basketek, izan ere sailkapeneko muturrean da, baina kontuan hartu atzo Trentok irabazi egin zuela luzapenean Parisen, eta honen bestez italiarrak dira momentuz sailkapenen buruan 6 partida irabazi eta 2 galduta. Bat gutxiago jokatu Dominion Bilbao Basketek, eta pentsatzekoa da Josean, hain justu ere gaur berriro aurreko astean bezala Alemaniako taldea garaitzekotan izango dela Sito Alonsoren taldea. Espero ezagun hori gertatzea, ez? Oso talde lehiakorra dela erakusten ari da partiduero Dominion Bilbao Basket, eta gaur aukera bikaina dauka, ez? Ziurtatzeko last 32ra pase hori, eta partida hon bat jokatu ondoren defentsan baizik, nik uste dut esan gaur aukera bikaina izango du. Baten nahi du nik ere jokatzen astean nunbait, hemen baloia jaso dugulako. Tira, joaneko partidan 16-ruko sartu zituen talde bilbotarrak. Behin eta berriz azpimarratu dugu Eurokopa honetan bilbotarrak izugarri eraginkor agertzen ari direla marra horretatik. Baina Oldenburgen ere badago nobedaderik, albisterik. Bai, Machado antolatzailea, ez? Horrek ere, badakigu zenbateko garrantzia daukan antolatzaile posizio hortan, hobekuntzan nabarmena egin du azkeneko partidetan Oldenburgek, eta badirudi gaur helburu bakarrarekin iritsi direla Bilbora, ez? Gaur lortzen baute garaipena oraindik aukerak izango dituztelako jarraitzeko aurrera. Minutu pasatxo partida hasteko, gaur Euskaldun bat ere badago talde Alemaniarrean eta gainera estreinekoz izango da Emeri Bilan, gero hitz egingo du berarekin, baina dudarik gabe Mauricio Parrarentzat, Juan de la Vega, egun berezia gaurko hau. Alaxe da bai, gabon guztioi, sopelaztarra da bera, Mauricio Parra, Oldenburgeko bigarren entrenatzailea, eta dagoeneko, hainbat urte, daramatza Euskal Herritik kanpo, Bilbotik kanpo, 16 baino gehiago, eta beste hainbat aldetan ere ariturikoa da, bigarren entrenatzaile moduan, besteak beste, Alba Berlinen. Berarekin hitz egiteko aukera izan dugu, aitortu dugu gaurkoa noski partida zaila ikusten dutela, baina eta guztiz ere, gaur galduta ere aukerak izango lituzketela aurrera jarraitzeko, izan ere aurreko astean Trentoren kontra etxan galduriko partida hartan, benetan aukera handia juntzitzaiela asko zobeto egoteko eta last 32rako urrats hori emateko. Gaurko epaiak hortxe begibistan Dozai izango da nagusia, eta esan beharra dago Oldenburgen gainean, hemen ez da jokatuko du lehenengo aldia, ze duela biden moraldi eta Joseanek behar bada oroitzeapen gaiztoa izango du, zenba sufrituta lortu zuen Dominionek, orduan etzen Dominion Bilbao Basketek Oldenburg gainditzeko izan zituen gora berak, eta segundu erdiren faltan Mumbrú lortu zuen saskiratze erabakigarria eta azken baten last 32rako balio zuen saskiratzea. Hainbeste ez duzu sufritu nahi, ez da, Josean? Espero dezagun hori ez gertatzea, ez? Hala ere talde arriskutsua dela badakigu, ez? Oso zitalak direlako hiruko marratikan, marra hori ondo zaindu beharko du Dominion Bilbao Basketek. Ez bakarrik alde batean, horik ere oso arriskutsua direlako, baino badakigu, ez? Alemaneko jokalariak zenbateko porcentaia lortzen dituzten. Bai, baina Bilbao berestatzean geratzen, biko eta hirukoetan bereziki. Galdera bat, igandean beste exigentzia handiko partida jokatu, galdu, puntu asko, errotazio labur geratu zitzaion Real Madrid aurkako partidua zari naiz, Sito Alonsori, horko desgastea zerikusirik izan aldezake gaur? Agian bai, ez? Espero ezagun hori ez gertatzea, badakigu fisiko aldetik nahiko ondo prestatuta dagoela, ez? Dominion Bilbao Basketeko taldea. Eta, egun batzuk izan dituzte, ez? Ondo rekuperazioa egiteko eta agian erritmo aldetik nik uste hobeto etorrik izateela Dominion Bilbao Basket. Galdera egiten izun, daizkeraseko da partida egiten izun, izan ere Sito Ogres Palimanago esan izan du, errotazioan sartu behar izan zituela, sartu nahi ez zituen eta komeni ez zitzaizkion gizonak. Real Madrid aurkaz ari izan. Nik uste gaur jokalari guztia beharrezkoak izan. Falta du, Abubakar, Juanek zuzenduko dit, ez dituzte jokatzeko dagoenik, Erbel ez dagoen bezalaxe. Erbel alboan dago seidu Abubakar, txandalarekin beraz ez, aurreko astean ez bezala gaur ez dago jokatzen. Baloia airera Dozai jaunak eta lehenengo jabetzak gaur horiz, duela 2 urte bezala, jokatzen hasi den Eui Oldenburg taldearentza da. Alemaniako ligan, 7 garaipen eta 3 porrotekin. Eta asteburuan uste dut galdu duten hor gehiago ez dutela galdu behar, hor despistea handia laguntza oso luze egin du Jamesek, hasierako bostekoan ipini du gaur Sito Alonsok, eta oso errez hartu da Bali Iparre Dakotakoa, saskira bidean, eta jokalari hau ari da, kontrakoa gertatu da. Entzen pibota, eskolta baizik, Bertansek ondo egin du mozketa eta Prepelic esloveniarra lo.
defentsa nik uste sistema naiztula defenditu eta hor erne ibili da, bertan, eta aukera izan du Bizkarra ondo harrapatzen. Kramer antolatzaile zintzoa eta akats gutxi egiten duenetakoa da. Dagoeneko urte asko darama talde honetan, joaneko nire erakutsi zuen, baina taldekidek aldiz ez dioten gehiegi lagundu eta minutu asko jogatu behar izan zituen orduan, Machado ez delako. Errebota itxi du Balik, honek Chris Kramerri, beste Kramer badago, arke gutxiago jokatzen du, Alemanera berau, eta beste hori berriz estatu batuarra. Baloi bila dator, talde honetako ikurra den mutila. 9 urte daramatzalako besteak beste eta taldeko kapitaina, Michigako mutil hori hor sartu dena, baina Jamesen aurrean jokaldia nahi zuen moduan gauzatzea, nekezazen pasea, azkar eman dio bai, bainatzen oso zuzena, ala ere, Munbru bakarri dago, hortxe da jaurtiketa, erosoa zena, zuzenean kanpora. 2-4 markagailuan, ez da egit Alemaniarre partidua trabatu nahi izango duten, iruditzen zai baiet. Bueno, bere aukera guztiak nik uste dut hortikan pasako direla, defensa gogor baten aurrean zaitasun gehiago izango ditulako Bilbo Basketek. Hala ere, ikusita zenbateko aldea lortu zuenan, erasoko joko hortan nik uste dut zerbait gehiago dela dominio Bilbo Basket gaur, baino ikusteke. Dena dira zitzaion, Bai, hori egia da, baino, bueno, defensa gogor baten aurrean gehiago sufritzen du, hori denok ikusi. Hori bai, hori bereziki Alemaniako talde apal hauek, hori ikusi da. Momentu zala ere aurretik da markagailuan, Brian Baliren 6 puntuiek balio dute, eta Eurokapen bera da puntu gehien sartzen ari dena, bere taldean baita zeutxa hor berriz, kontraso erresa du, eta Paulinek, gainera falta Munbruk egin dio, baloia besoz aldatuta, saskirak eta lortu eta jaurtik eta libre marrara joko du, gehigarri izango duelako. 2-8 markagailuan, hotz-hotzean hasi du partida Sito Alonsoren taldeak eta bere ala lehenengo aldaketa izan ere, James despistatu xamar, ea hor sortu diren zurrumurruek ez dioten enbarazo hondirik ekartzen, Ezin izan du, ondo defenditzea, beraien jokalari oberena nahi bezala ari da jokatzen, agian horregatikan aldaketa, Ainazkar, Renauro eta ea Bogrisekin zaitasun gehiago dituen baile. Eta Bogrisen alde esan behar dugu, bere baino gorpuzkera handiago duten mutilen aurrean azkeneko 2-3 astetan txukun aritu dela. Bai, hori egia da, fisiko aldetikan hobekuntza nabarmena egin du eta bere rolan ikuste onartuta daukala. Ana, bertan mozketa egiten hasi eta baloi aske, baina pasea Bogrisentza da eta hor ondo utzi dute pikarro horrekin lehenengoa partiduan. Anak eta Bogrisek, 4 eta 9 markagailura. Presioa Bertansek Kramerren gainean. Estatu batuarrak errez egin du aurrera. Alessandre. Joklari ezaguna, Endesa Ligan aritutako delako. Partidu asko ez zituen jokatuela ere, baina Manresan eman zuen zer esana. Ana, Bogrisen bila berriz. Ez du horre garbi ikusi pasea eta ondo bukatu du Baliren etorrerarekin batera. Dakien moduan, baloi hori loratuz. Hor dituzte zaitasunak, Oldenburgeko defentsan nik uste falta dela gogortasuna eta hor aukera bikaina izango du gaur bai Janak eta Raul Lopezek partida hon bat bete zero. Orain ondo sartu dena Zukalderaino Serbiarra, talde honetako 4 moduan aritzen den Alessandro, berez Nemo Goitizenez ezaguna dena, eta 3. urtea du talde honetan beste urtebete berritu du. Joanekoan ez zegoen erabat osatuta lesio batetik irten berria zelako, beraz hori kontuan hartu behar da, talde hura ez zela gaur hemen ikusiko duguna alegia, eta momentuz ematen du partidua ez doala hildo beretik. Ez, nahiko garbi ikusten dugu, ondo kantxaratu dela, Oldenburg badirudi nahiko garbi daukala zer egin behar duen, eta helburu fikoa ekarri duela, buruan. Gaurko partida irabazi ezkero, beraik ere ikusten duelako, sailkapena eskura. Eta biziko 2-3 jarrundolitan ez zirudien Oldenburg gai izango zen sailkapena lortzeko, baina batean 3 partida jarraian irabazi, etxetik kanpora ere bai, iaz denboraldi osoan Eurokapenari naiz. Neurketa bakarra irabazi zuen, Charleroren kantxan, eta aurten gehiago nahi ditu. Hor falta Alessandrofek, erabate gaindituta zeukan Munbruk. Bai, Xabieriaz, 4 eta 6ko errekorrarekin zuen lortu lehenengo fase hori garotzea. Guztira 4 alditan jokatu du Oldenburgek
lehiaketa honetan Eurokapen eta behin ere zu lortu bigarren fasera igarotzen. Ba, baina azkeneko 2 urtetan, duela 2 urte hemen gutxigatik, segundu bategatik, ze hartu eta sartutako puntuen arlo horrek utzi zuen kanpora eta Bilbao Basket sailkatu zen, eta iaz ere azkeneko jardunaldian kanpoan gelditu zen. Izan zuen bere aukera azkeneko jardunaldian. Ba, iaz, okerez banago Sevilla izan zen bere talderik zuzenen. Hori da. Zortzi eta amabikoa, ipini du markera joan. Mumbruk, Kramer. Gain gainen dauka Bertans, zituen agindu argia da. Orain kantxan da Borja Mendia, Alessandrofen markaketa zaduratzen ari da, kanpotik behartuta Prepelic. Olimpiatik iritsi berria. Eta hor, erasoan falta, ez dagoen espalin bada, Mendiaren falta da, ez? Alessandrofekin gorpuzkeraz bakarri badago horre aldea, Gane Alessandrofen izan da, Ba, erasoan da, beira. Bai, erasoan. Gerritikan nik uste tinguratu duela, ez? Mendiaren defentsa eta horregatikan pitatu dira. Hoxean, Borja Mendiaren gainean ere gauza honak ikusten ari gara, Puntua behar bada ez ditu eskuratuko, baina egiten ari den lana entrenatzaile batek estimatzen du. Noski bai, eta lau moduan jokatzen du, ez? Eta hor barrukaldean jokatzeko ez dirudi fisiko gehiagirik daukanik, baino... Adimentsua da. Bai, oso adimentsua da eta... Bere ardurak ondo betetzen ditu. Mumbruk ez duen horre taldekiderik pasia emateko eta esku batez zehaztasun handiz utzi du saskibarruan, 10 eta 12 pixkanaka badator partidura Dominion Bilbao Basket. Bigoiti dira Alemaniarra, Kramer, Paulini, pasea igerri egin du. Mumbruk, balo jautzi bingo du, eta falta gutxigatik ez du jaso. Elitu izan balitz, falta ere etorriko zen, Baina jarraitu egin du, markagailua berrinduta. Asko ez du behar Dominionek ala ere, markagailu hau bere aldera ipitzeko, antza, Ez, erasoan kalitate gehiago daukala argita garbi ikusten dugu guztiok, Urratxak, nabarmenak. Paseala ere oso atzean jaso du balik, aurreago behar zuen eta Kramerrek ez du itxaron behar zuen segunduri pasatzen utzi, tartara salduta utzi du, ze Amerikagoek, bako jokaldietan, horre Mumbruren jokaldia errepikatuta ikusten ari ginen, baliken du eta badator beste dorrea. Smolders, Holandar, Alemaniarra eta Austriarra, 3 pasaporte dituelako. Eta joaneko partiduan, bere orain arteko partidarik onena osatu zuena, guztira 23ko balorazioa lortu zuen, ez izenez Holandar egalaria ditzen den jokalari. Eurobasketean ikusi genuen, eta gainera ezi Hawaiiko Unibertsitatean ezitakoa mutila du. Gana, normalean hori sartu egiten du, errebota itxi du Prepelice, Chris Kramerri eman, Paulinen bila, ez da hor paserik, bator, etzen Prepelice aurkian eseri du dagoneko entrenatzaileak eta Smelberg zaila da haren izena oskatzea. Ordez irten dena. Ez dagoen oso ados, Georgios Bogris falta horrekin, baina azkenean berari adierazi diote lehenengoa greziarrarentzat eta laugarrena Bilbao Basketentzat. Eta Dugiz azkarra da hor, ikusi du nun zegoen desoreka sartu da. Dugiz normalean puntuak emate izkio, ze hortarako fitxatu du talde honi 2 urtetarako. Eta joanekoan apenas ikusi genuen, huts asko gainera ginez. Gehiegi zituen, oso jokalari azkarra da, trebea buruz jokatzeko jokalaria proposa. Eta gaur nik uste zaindu beharrekoa, izango dute. Hau ez da Fischer bezala entrenatzaile hau, presioa agindu duenean, Trinjegic Bosniarra. Defentsa aurreratu dut Alemaniarrek, denbora jateko erasonetan Dominion Bilbao Basketi. Etzaieko meni partidu azkarraz, ireki jokatzen hasten bala Dominion Bilbao Basket egitezakeen emina eta sarraski handia izan daiteke. Bogrisen bigarrena. Bai, blokeoan. Eta falta hauek ekidin behar ditu, Ez ditu hain errez egin behar Sito Alonsoren taldeak. Beharrezkoak ez direnak alegia. Bai, nik uste behar kontuatu dela, hor azken momentuan mugitu dena pixka bat eta hankak oso zabalik zeuzen. Hori izan behar nizun, joerak eroz eta gehiago guztien gara, hanka horiek zabalik izateko. Eta zabalik dagoenean, normalean, boleto guztia dituzu, falta... Bai, arriskutza direlako eta epaileak hori zigortu ditu. Daginz, jokalderaino sartu da, Janaren falta da. Hau ere, uste dute ontazo hartuta daudela Sitorenak, alegia Daginz, Kramer, gero Machadok, berak.
Paul Dinek zer esanik ez, buruz-buruko jokaldi hauek egingo dituzte, eta momentuz asmatzen ari dira horridunak alemaniarrak alegia. Etekina lortu dute, ez, bi falta dituzte bain Janak eta Bogrisek. Eta, bueno, talde guztia kontuan izan da, 6 dagoeneko daramatza orain arte Dominio Bilbasketek eta bi bakarrik egin ditu, ez? Oso bigun defenditzen dute Oldenburgekoek, claro, hala ere agintzen jarraitzen dute markagailua. Daginsek puntuak beraz hor, iaz Frantziako Nantzin jokatzen izan zen, Indianako mutila, 12 eta 17 puntu izan ditu gehienez, neurketaren hasieran Oldenburgek eta isuraz duela bi urteko hildo beretidua partida, alegia alemaniarrak nagusi markagailuan. Paul Dinene falta, Mumbruren gainean. Irizpide aldaketa etortzen da batean. Bai, beak ere ez du lertzen, ez zer gertatu dana. Baina, guk argituko dugu. Argi gutxiago daudela piztuta berean. Orain arte bi baino zeude. Eta honekin hirugarren agindu Oldenburgek. Epaileare kontutu da. Eta aldiz bonusan sartuta da Dominio Bilbao-Basket. Raúl, irten da Janaren ordez. Irten berria, pase atzera, Borja Mendia aspaldi mugimendua egin da zeukan aurrerantza. Eta lehen falta leloiek galerazi edo egin behar ez dituela azmarratu balin badut ere esanik ez baloi emate hau, Ze egia esan, hemen ditugun bi talde hauek ez dituzte baloi asko ematen. Alperri. Eta Raúl López gutxitan egiten ditu horrelako akatsak, ez? Baina hor Borja Mendiak mugimendua hasita zeukan eta berriz atzera buelta egiteko zaila. Daginsegez errebotean Smolders eta Bogris, azkeni Borja Mendia jaso du baloi hori, Rauli eman, Raule faltaren bila jodu zuzenean. Eta hortxe, amoa nola harrapatu duen Belgenek. Hau ere iritsi berria talde honetara bi urterako. 3 minutu terdi, lehenengo laurdena bukatzeko, 12 eta 17. Prof, Raúl, Kramer gainditu, Smulders aurrean ipini, Bogrisen bila, Bogrisen baloia ez, Borja Mendia borrokan helduta zeukan Esbelmezek, eta da ere errebotea bilbotarraren eskuetara. Golpea jaso du Arizen igurtzen aurpegiatara, Raúlek konfusio txiki horrekin zer egin duen. Bai, hirukoa. 15 eta 17 partionetan bilbotarrek gauzatu duten lehenengo hiruko saskiraketa da. Eta hori albistea da, hain berandu lortu dutelako. Bai, eta Borja Mendiaren meritua izan da, ez? Bai. Lehiakorra dela hemen erakutsi du, nola borrokatu duen, ez? Baloi hori eta nola eman dion Raúl Lópezi. Eta hala ere entzun behar, ez? Epaileen kontu horiek peajea, ordendu beharra. Eskot Machado sartu berria da kantxan hortxe duzue. Berez, Queenseko mutila da eta NBA-an baditu partida batzu jokatuta, bi talde ezberdinetan asko ez, urte berean. Esbelgenen jaurtiketan kale, alemaniarrak, errebotea Bogrisek eta baloia berehala Profienan, Raúl. Sistemaren bila, etxeko taldea, bilbotarrak. Agindu jokaldia da honeko Raúlek, hortxe aldaketak, beretzatzen jokaldia. Garbitu egin dute alde indartxo hori eta Machado da orain bestaldean, azkar bai, baina oso ondo egin dio jarraipena eta zainketa Alex Mumbruk. Pasea kanpora, zabali da. Bogrisen etorreraren zai, ez horrez Machado ikusi du berala jokaldia eta orain kontrakoa oso ondo jokatu du Oldenburgek. Machado kasi, Dagensek ikutu eta Chris Kamerrek bukatu. Beraz, transizioetan ere, horlako aukerak balin baditu, Oldenburgen gorakada eta hobekuntza nabarmena da. Bai, eta talde oso harina dauka momentu bostekoan, ez? Eta, bueno, proposamen horrekin, nik uste dut, mina egiteko aukera badaukatela, ez? Kontraerosoan bidez, eta hor kontu zibile beharko Bilbao Basketek baloia galdu horiekin. Osean eta arantza ere badukate, Joaneko partiarekin aleratuta, han ez genuen talde honen euneko 50 ere ikusi. Itxuraz. Laurena galdu zitulako, besteak beste. Eta hori etxean inork ez du normalean ondo hartzen. Basito Alonsok ez du orain bosteuko aurkitzen, momentu batean partidua berdindu egin du, ematen zuen lana hondirik egin gabe, hori itxura da, baina lana egin beharra dago. Dudari gabe, igandeko girua falta du momentu enten biribilak, Bai,
eta saiatu berko dira, ez, jokalariak eta burua erabiliz gainaz, ez, gaur desgasteko partida izango delako, ez, Oldenburg etorri da partida on bat egitea, presioa eginez ari da, hasiera-hasieratik jaurtiketa libre ondoren, segundu batzuk agortzeko, gero presaren presa jokatu beharrean ikusten dugu, ez, Bilbo Basketeko bostekoa eta hor zaitasunak izaten ari da. Raúl Smulders, taularen bila. Smulders bere hartu eta falta Raúlek. Raúl precipita. Faltarik ez. Falta ez diotu. Beak ikutu. Zatean induan, Raúl horra apur bate prezipitazioarekin azkeneko bi jokaldietan, ze James etorri da laguntzera eta ez du arekin jokatzen. Baina taldea ikusita nola dagoen eta Jana bi falta dituela, nik uste dut zentzu gehiagorekin jokatu ordu dula. Horregatik dio, tarrapatan ari da jokatzen, ez, pazientzia gehiago, erabili beharko du. Prepelic du baloia, Smeljenek orain, Todorovic aurrean, sartu berria, Machador trabatuta geratu da, zin baloi jaso, Prepelic bi segunduren faltan oso desbidatuta, ze baloia berez etzen bere eskuetara iritsi behar, baina Machadok ezin aurrera egin eta honen bestez jaurtik eta behartu hori etorri da. Minutu pasatxo, lehenengo laurdena bukatzeko 6 puntu behetzik da Dominion Oldenburgen aurrean. Rock James kanpotik, ez. Hiruko bat sartu du aurtengo Eurokap honetan, hirugarren jaurtik eta zuen. Azken hori, Smeljen, Borja Mendiaren lana ona, baina Smulders zengana iritsi da baloi hori, laguntza oso berandu etorri delako, Defensa oso biguna erakusten ari da gaur, ez? Bilbo Basket puntu gehiegi ari da jasotzen laurren hontan, tenkatu beharko du, bere defensa hori eta talde moduan hobeto defenditu. Bosteko ere, alako xala momentu hontan, ez da ohikoa, Rauli falta Machadok, horren bila jodu bikekoak, ikusita ez zokala beste irten bidirik, hori behartzea baizik. Beak ere ikusi du, ez? Aukera bat zeukala. Gainditzeko Machadoren defensa hori eta irakurketa azkarra ginen ondoren eta ikusita gainaz bonusean sartuta zegoela, beak provokatu du. Ia erabateko isiltasuna dago, bonbuaren hotxa tarteka. Eta momentuz, zaleak, ikusleak partidu ikuste datorri dira, Gero, hasiko dira hemen burrunban. Behar bada, markagai honekin zer esanik ez. Ale Suarez kantxara Borja Mendiaren ordez. Kontuan hartuta Herbel ez dagoela osatuta, Mendiak dauka bere aukera Eurokapa honetan, eta baita ligako partidatan ere. Behar badakiago Eurokapen, ACB ligan baino. Machado. Aita Brasildarra, baina etorkina. New Yorken, dan jaioze Machado. Prepelic. Smeljen. Lehen eskubitik ez. Berriro ezinez eskerretik, Raúl, 13 segundu azken jokali izango da hau, laurdena bukatu horretik, ea etekina lortzen duten bilbotarrek, eta berriz ere sistema egindu du Raúlek, Todorovic, 4 segundo, honek hartu beharko du ardura, hor Machadorekin, batera eta bestera, baloia utzi, denboraren barrua, ara, petroleoa, Machadoren falta, eta hotz jokatu du Todorovicek. Bai, azken segunduan, beak ikusi du argikita egin diotela jokalari guztiak eta buruz jokatzeko aukera paregabekoa izan du, baino sartu inberda, desorekatuta eta azken momentuan lortu egin du, ondo aurpalaz ustea baloi hori. Epaia nahi zuen lehenago pitatu, bukaera, iruditu zait. Eta azkenan bi gehi bateko mango diote, hau da, aurreko saskireketan eski balekoa, hemen bate hemen aulkian esan du saskireketa hori Alemaniaren aulkian eski denboraz kanpo zegoela, instant replayra behiratzeko, baina epailek ez entzun dute. Mugan egon da egia esan. Baina garbi ikusi gu denboraren barruan zela. 20-23 beraz, lehenengo laurdenaren amaieran. Josean Oldenburg daukagu markagailuan agintzen. 2 eta 9 aurreratu da, gero egia esan Dominionek itxuraz lan handirik egin gabe markagailua berdindu egin du, baina Alemaniarrak serio daude eta gehiago animatuko dira, jakinda Bon etxean galtzen ari dela Olimpiaren aurka. Beraz horrek esan nahi du, gaur irabazita estutu nahi duela multzoa, eta nola gainera, ze ematen du lehenengo 2 postuak kenduta beste biak erabakitzeko hartu eta sartutako puntu aldea, eta partidu zuzenetan egongo dela gakoa,
Hala ematen du, ez? Zirudien, denboraldien hasieran hainbesteko estuasunik izango zirela, ez? Multzontan, baina ikusita ze zaila bihurtu den etxean irabaztea partidak, badirudi, ez? Oraindikan aukerak izango dituztela talde guztiak. Espero dezagun gaur Bilbo Basketek erabaki zuzenak hartzea eta garaipena lortzea. Bai, hau da aurtengo Eurokopa honetako multzo eroa. Ez ustekoak astero daudelako. Eta ondo diozu, etxean irabaztea zaila da. Bilbori kaletu besterik ez dago. Rufena ez ara! Todorovic. Laurdena bikain bukatu balin badu. Hortxe birrintzea. Adorez jodu saskiaren bila. Txikitu egin du. 5 puntu jarraian. 22 eta 23. Duggins. Bali, urratxa berriro. Lehen egindako gauza bera. Orain egia esan, berean kasartze galanta izan da. Ze lehen pasea behar bada oso atzean jaso du. Txikitatik hartutako txurak ze zailak diren, zuzentzea. Bereziki etxean, han araudia beste badenean. Estatu Batuetan. Honek ala ere, bakizu, saskibalogia atzuela gehiagen maitatzen hasiera batean. Futbol Amerikarra baizi. Anaia eta aitak jokatu dintzuten futbol Amerikarrean. Eta bai, bere gorputza ikusita, gorputz horrekin, behar bada saskibaloak baino doai gehiago ditu, baina ala ere joklari hona da. Hau izango zen da, familiko ardi beltza. 3 segundu. Sean Jamesi. James iparra galduta ikusten dugu, gaur. Atzoko galdera hiek, ez duten desbideratzen apur bat. Bai, zenbaki negatibotan, desagertuta, ez da partidan sartzen, ritmoz kanpo. Josean, joklari baten gainean, jakinda gainera klausula oso txiki bat daukazula urte bukaeran alde egiteko, iaz, Williamsekin gertatu zen bezalaxe. Eta azten direnean zarata horiek, bai zurrumurruak esan nahi dut. Bai. Oberena izaten da jarraitzea jokatzen, ez? Albaldima da ondo. Gero atzen aldean ez daio zuri. 22 eta 23, Raúl. Jaisek aurrera jarraitu, baina Rufekin jokatu nahi izan du. Base ona, nundi gainera, bido batek 6 metrotik egindako pasea asistentzia, Zirrikitu bat bakarri zegoen eta pase bikaina eskuartean utzi dio Rufi. Keinu egin dute elkarri, Rufek eta Jamesek kanpora irten da, Rufe mozketa eta ari mandio. Ali, berriro urratsak egin ditzala eskatzen armaietetik. Duggins, falta. Bigarrena. Eta komeni lehenengo da. Jamesa lehenengo, bai. Bai, naztutan nengoen Bogrisen falta zen lehenengo lordenekoa. Eta bai Bogrisek eta bai Jamesek hobe dute hau zaindu, falten zama alegia. Eta Tobias Bori kantxan da. Bor gidatzi bai, baina suediarrez jakin dugu. Hain justu ere herriaren ostean gi bezala hozkatzen dela. Hauza biltzenak gaur, Bori eta Kuali artean. Wally falta da bakarrik. Erasoan, Jensena da bai, erna. Partida komplikatzen ari zaio. Bai, eta ligako azkeneko 3 partidak hemen ernagarriak izan dira, eta horren falta somatzen ari gara, Taldearen txinparta ez da beste egun batzuetakoa. Eta horretan ere zerikusia du aurrean daukan aurkaria. Tesoro oso bihurtzen ari dena. Nolanahi ere markagailuak lehen aldiz Dominion Bilbao Basket aurretik da. 5 puntu jarraian sartu ditulako besteak beste Todorovicek. Asko kostatzen ari zaio ohiko jokoa betetzea, Bilbo Basketi 3 marra nahiko ondo zainduta dauka, orain arte Oldenburgek 3 saiakera egin ditu bakarra sartzeko eta zailtasuna. Gain eta berriz barrura jokatzen. Horretarako daude bideoak, eta aztertzeko ondo lehenengo partiduan gertatu zena, ez dadila berriz ere errepikatu. Eta gehiago landu behar ditu jokaldiak erasoan Dominion Bilbao Basketek, barneraldiak behin eta berriz ikusten ari gara. Kasu honetan Ruofek egin du. Eta bigei batekoa berriro. Patrikera. Eta Ruf talde Alemaniarren aurka jokatzea gustatzen zaiola erakusten berriro ere, aurreko astean sekulako partidua egin zuen Polen aurka. Izan ere goratu behar dugu jokalari honek azkeneko 2 urteak Alemanian Göttingenen eman dituela eta iaz 15 puntu sartu zituela batez beste. Lehenengo utxartea dugu oraintxe, 7 minutu terdi atxenaldi irabizteko 27 eta 23 Rufek ipini du behineko markagailu hau. Alaitasunik ez dago Dominion Bilbao Basketen jokoan, eta alaitasune falta
gertatzen denean, zer egin behar da? Lana, monoa jarri, eta horretan hasi da bigarren laurden honetan Sito Alonsoren taldea. Bai, eta badirudi ez, pixkanaka rotazioak egin ondoren lortzen ari dela nahi zuen bostekoa. 12 partziala sartu dio, ez? Oldenburgi momentu hontan Bilbo Basket hobeto defenditzen, hobeto jokatzen, eta ikusten da disfrutatzen ari dela kantxaren gainean. Kramer, denbora gainean zegoen, Prepelic, esloveniarra berez eskolta da, baina laguntzen du baloia igotzen, Balirekin jokatzeko aukera zeukan, baina lehenik falta jaso du hor Ruofen pertsonala. Bueno, talde alemaniarraren antolatzaile eskoltei buruz ere hitz egin dugu Mauro Parrarekin, eta esan dugu hainbat jokalarik bi posizioiek horietan joka dezaketela, eta gehien bat bagian Prepelicek igotzen duela baloia, eta Kramer bi moduan jokatzen dutela, baina askotan ere Kramerrek berak igotzen duela, eta antolatzaile peto bakarra Scott Machado daukat. Bai, eta horregatik izan zuten arazori joaneko partidan. Machado 37 izan ziren hain zuzen ere, eta Prelic iritsi berria zen orduan ere, Eurobasketik. Matika dinamikan sartu gabe, beste hau talde berria duelako, eta ohitura falta duelako. Daggins, honek bintan ez du pentsatu, labur utzi duela ere jaurtiketa. Gaur iruko, eskaxak, Bakarra sartu du Dominione lehenengo laurdenean, jaurti ere ez dauka beste egun batzuetako jari hori, eta alemaniarrek oraindik ez dute bat bera ere lortu. Ies egin du baloi hori Rufi. Daggins, Paulin badazpada hortxe zen, pasea etzen ona, antara jokaldiare. Mumbruen lana bikaina izan da. Baita ere, Dantza pixkat egin ondoren. Paulinek ez dio behiratu ere egin, Dagginsi joan. Egia esan pase ustela eman dio oso txarra, gero berak alizan duen moduan, jaurtu egin du, nahiko kaskar alizan da Paulinen jaurtiketa, eta gero Daggins bera burumango. Hau da mutiko zintzoa, eta lehendabiziko iruko eman diona Kramer, Oldenburgi, Prepelicen iruko hain justu ere, Olimpia ezitako mutila, Bertans, bandikan, ze pasea, hor ere. Eta nire galdera da, Josean, hor salduta ikusten duzunean zure burua, zergatik gurutzatu berrezu beste puntaraino, hiru gizonen artean baloi hori? Buelta eman da norbait aurrez aurre izango duzunean. Baina batzutan, entrenamentu saiotan, baloi horiek iristen dira, ez? Sisteman bidez ere, bideak bilatzen direlako, baina hemen oso txarra izan da. Nik egindako galderaren erantzuna, Kramerrek eman digu, Hor ere dagoela arriskua, atlekia. Eta Sitok purusta da horre, Dejan Todorovici, baloia apurtu bezain aster ez delako kontrarazoan ateratzen bizio. James, urratxak, Baliren aurreak, sinistu zinda. Balik bultza egin diolako, mugitu ditu bioinak. Baina bantzalik du lortu eta Bali ez falta pitatu eta ez. Bali berelakoan egin du. Bai, albaldima da. Ies egin du urtika. Erritmo hau berriz diot, ez zaio gehiagik komeni Dominioni, antza. Eta peintzak gauza lortu du Oldenburgek. Puntu asko esartzea. Eta horrelako markagaiorekin beti izango du aukera, helburua lortu ahal izateko. Prepelic, Machado torri da baloiaren bila. Kanpor erten da Kramer. Hain Kramer ari da eskolta gizara. Ondo baloia kendu Mumbrú, galare Machado jaso du, Balire eman, lau metrotik. Iparre, Dakotakoa, Kale. Errebotea Mumbrú, Boriri utzi. Hiru antolatzaileak erabilitu dagoeneko Sito Alonsok, eta partida bigarren laurdenean da, Bertansek saskira begiratu, lehenengo irukoa. Hor markatzailea ezkerreko begiarekin gainean ez zegoela ikusi du, eta ez du pintan pentsatu letoniarrak. Eurocup honetan partiduro sartu behar du irukoren bat. Bat ez ezik, bire bai, bat ez beste. Erantzuna berehala Chris Kramerrek. Bakar-bakarri zegoen, ez zeuken zainketari. Bai, ez dira. Beste baloi bat galdu du, Jamesek. Ateratzerakoan aldegin dio baloia, eta botea eman du. Atera beharrean, eraz beste opari bat. Dagoeneko lau, daramatzan eta taldeak bederatzi. Eurocup honetan taldeko ikurra izan da orain arte, baloratuena partida guztietan.
eta gaur berriz ez dago oraingoz. Bai, eta esan behar dugu normalean oso fidagarria dela jokalaria, ez? Gauz gutxi egiten ditu gaizki, akats gutxi. Normalean bere lana azpimarratzen dugu, ez? Baina gaur, ez dakigu, ze gertatzen ari zain. Telefono deia ez, baina behar bada errepresentateren deia jaso du eta esan du haizu, hau dago. Auskalo. Horiren falta orain, lehenengoa. Eta honeko bonusean sartzeko zorian Dominion Bilbao Basket. Falta bakarra darama laurden honetan Oldenburge, Paulin, labur. Paulinek arazo gehiago ditu Munbrurekin. Gaur bereziki. Joaneko partidan Bera eta Kramer baino ez ziren ondo aritu. Munbru, Chris Kramerrek baloia eragotzi, jaso ere bai. Eta jokaldia bukatu bide batez. Berriore Oldenburg aurretik markagailuan. Indianak zerbait badaukaz, Indianako bi seme daude gaur hemen kantxan. Saskibaloi arrobi emankorra estatu batuetan dudarik gabe. Bogris, Bali lantzen, ez du garbi ikusi, Bogri eman, Borik ez, Baliki errebotea itxi eta Peprel itxi. Ez du korrik egina orain, eta ondo ari da partidua gobernatzen Oldenburg. Komeni zaionean korrik egiten du, eta bestela pausatua bihurtzen du jokoa, eta ondo aukeratu gainera hemen bezala, Baldinek garbi-garbi. Utxarte askatu behar izan du Zito Alonsok, 4 minutu eskaz lehenengo zatia bukatzeko, 30 eta 34, berri hori 4 puntu goitik ipini da Oldenburg. Bigarren laurden honen hasieran esan dugu, ematen zuela lanerako monoa ipinita zutela beltzezkoek, alaitasuna baztertuta lana egin behar zutela, 7 hautseko partzelarekin hasi dute laurdena, eta horrein berriz, 8 hautsekoa jaso dute. Garbi ez dugu ikusten, Ez, Oldenburgen proposamena orain arte gustatzen ari zait, ondo presionatzen ari da, kanpoko iruko marra hori ondo zainduta, Dominion Bilbao Basketek ez du aurkitzen, nahi duen jokoa eta zori bakarrik, gero... Hau bai! Kostatzen ari zaio, erritmoa apurtzea. Dena den, hemen ikusi dugu, Dominioren gaitasuna, horrelako baloiak jasotzen duen bakoitzeko Zitoren joklari batek. Kasunetan Munbru jaso den bezalaxe. Orain arte hori ondo zainduta izan du Oldenburgek alegia eta despiste txiki batekin, araze gertatu den. Gehiago ikusi nahi ditugu, lasaitasuna ere ikusi nahi dugun bezalaxe. Munbruren falta orain, 33 eta 34, esan dezagun 7 minutu geratzen direla Bonen partida bukatzeko eta aurretik jarraitzen du markagailuan, aldea hunditzen gainera Olimpia. Datorren astean Dominionek Ljubljanara egin beharko du. Eta maitu horreki aukerarik gabe, izango lituzko netik aukerak Bonek, ze egia esan lehen aipatu duzuen bezala berdintasuna oso ondia da multzo honetan, baina egia esan bi garaipenekin, laurekin guztira, urrengo bietan garaipen lortuko balu, aukeraren batagian bai, baina oso zail izango luke Boneko taldeak aurrera jarretzen. Lokar, jokalari langilea. Minutu asko ez ditu izaten, orain kantxara, Prepelitzen ordez. Bertans, Bonek igo behar du. Munbruri utzi, orain Jana irtengo da kanpora, kontrakoa egite erabaki du Bertansek, ikusita hor, bazeola pasillu txiki bat, Jana bazetorren kanpora baloia jasotzera, eta ikusi duenean, burua nola makortu duen Bertansek esan du, barroa dijoa. Bai. Machado, abila da bi eskuekin, 11 partida jokatutakoa da NBA-an. Eta urtero egoten da udarako ligatan jokatzen aritzen da Bertans, baloia ikutu du eta legez gainera Chris Kramerrek. Badiro Zito Alonsoren alkoaneko garria dela. Errobotea jaso ondoren, transizioanea jokatzeko aukera badakaten, ritmo apurtzeko, orain arte. Oldenburgek nahi duen erritmoan ari da jokatzen partida eta etzaio. Gehiagik komeni, lehen esan duzun modu. Bertans, aldaratzea itxi egin du Lokarrek. Ondorain ikutu du, baina Bjorgek hori barkatu.
Pauline duen talde honetako aitona duke esango, baina hortxe dauzkan urteekin, oraindikan badagai egan aritzeko. Kapitaina da, noski, Spalding. Bederatzi urte dara matza, Jana, Boriren pase hartuta, Borisek falta jaso du, bultzada jaso du lako, desorekatuta egin du jauzia, Machado bultza egin diolako. Edo ez. Ez, Borisen ez Machadoen falta. Bai, hori. Kantxan jarraituko du, Brasildar estatu batuarrak. Ombru, hor bai Kramer ikusita badua pixkanaka, barrura, ondo jokaldia, bukatzea falta izan duela ere, irakurkete egokia egina zeukan, nola nahi ere. Kramer. Oengo ze Oldenburg disiplina hundiarekin jokatzen ari da lehenengo zati honetan. La intentzioa garbia erakusten ari da. Machado, Ruf, segundu bat. Denboraren barruan egin du jaurtiketa, korrika egin nahi du. Alex Mumbruk erditi banatu baloia eta falta bien bitatean. Paulin gainera etorri zaio. Entrenatzailea bera ez da joaneko partidakoa, Ez. Zuti da asiratik, ez da isildu ere egiten. Denijevic jauna. Rof. Posta egiten zaio, jarraipen egiten Bogrisi. Hemen eskerra Kramer Atzean gelditu da. atzean gelditu den ze Rofek gelditu behar izan du pasea emateko ez zegoelako oraindik bere tokian Bogris. Eta greziarrak hori behar du, azkartasun gehiago erakutsi eta erabili mugimendu hortan, pasea bere lekuan jaso dezan jarraipenean. Aurrez korrika egiten badu bai, baina alboaka asko kostatzen zaio. Ez hemen ikusi dugu errepikatu. Jana, arriskutsua da. Iko jaurtiketa. Eta saskirak eta honen beste. Bat goitik, Ewe Oldenburg. Dagins. Blokean geritu da Bori, ala ere iritsi da, Smoldersi pasea eman, Holandarrak atzera, nola edo ala, 6 segundoko jabetza du, Chris Kramerrek jaurtiketa egingo du hortxe, ez, errebotea Janak jaso, aldakan jaso duen kolpe hori falta da, Epaiek ez ez. Errenka dator. Bai, kolpea jaso egin duelako, ikutu egiten du, ea ondoria ondirik ez dion usten, ze errenkan jarraitzen du. Ana. Bombru, 2 segundu, jaurti egin behar du. Urruti-urrutitik ez. Agortu da, jabetza. 25 segundu izango ditu oraindikan lehenengo zati honek. Eta dirigentzitek. Utxarte askatuta zeukan. Hemen da horreko jokaldi hori. Aldakan jaso du kolpea. Falta garri. Gerriarekin egin dio falta. Lokarrek. 37 eta 38. Etxeko lanak ez dira bigarren zatirako utzi behar, ze jakien badakigu hori ginezkero ze gertaliteken. Eta esperientzia eta eskarmentu izan beharko luke Domininek. Hala ere ikusten ari gera, ez? Ondo prestatuta ekarri duela gaur Oldenburgek partida. Okay? Look, screen for the Ricky. Look, screen for the Ricky, okay? Come on. 1 or Chris. Follow him, you good screen. You go here. And like a speed to basket. Speed to basket, okay? Look, then we have fish screen. Fish screen, good dunking, okay? Then we have fish screen, no advantage. Play, please, re-screen. Okay, let's go. Lehen itzulean Alemaniarrek ez zuten erritmoa aurkitu, eta gaur erritmoa non dagoen aurkitu ezinta da bilena etxeko taldea da. Dominion Bilbao Basket. 25 segundu geratzen dira, 37 eta 38. Erasoan bisitariek, Chris Kramer gaur ere txukun ari da.
musikaren zai aldaude. Zorangako defentsan lehen aldiz, bilbotarrak. Bat hiru batekoa, hori da. Lokar, hori baloi hori harrapatzekotan egonda. Lokar berriz, Daggins. Irakurri zinek gabitza. Bai, ez dakite nondik nora jo, Polinek uste etor babak eltzetik atera dituela eta nola gainera. Ona. Baloia jaso ziztu bizian, burua makurtu sartu eta garbi zeukan horrekin jokatu behar zuen. Smoldersekin. Jokaldia uste dut borobila egin dutela, eta orain 5 segunduren faltan, espada antolatu nahi du jokaldi bat, den zati honi amaiera emateko, Sito Alonso. Vale. Estamos. Georgios. Here. Rubo. Dairis. Y estamos jugando con Tobías, aquí. Tobías aquí. Mirad. Dairis viene aquí. ¿Vale? Rubo. You go to receive the ball. Okay? Yes? When you receive the ball, if he receives the ball, you're yours. Back screen for Dairis. You are Ru. Ru is the first option. When he receives the ball, you're yours. Back screen. If he doesn't receive the ball, you're yours is safety player. Okay? You receive the ball and run. Bueno, badauka lana Bogrisek jokaldi honetan. Ea agindutakoa betetzen duen eta egin beharreko lan horrekin gerora normalean bertan zebukatu beharreko jokaldia gauzatzen duten beltzezkoek. 5 segundu eta ondoko marratik atera beharko du Munbruk. Eta presioa egiten jarraitzen du Oldenburgek. Ara nun dagoen kokatuta bertan, Kantxaren erditik atzera oraindik. Oain hasi du, baloia ez du jasoko hasiera baten, Rufe baizik, Rufe egin barko du ordena, ez dauka paserik, jaurti, gutxigatik. Zabaldu nahi zione Bertansi, baina Bertans ondo zainduta zegoela ikusita, Rufek ez zeukan beste irten biderik. Hala izan da, ez? Bueno, azkeneko jokaldia ikusteko aukera izan dugu, baina, bueno, laurdenean nik izango nuke aukerak izan dituztela, bai batzuk eta bai besteak. Partzialeko 12 tautzekoa, gero 8-8, alde batean eta bestean berdintasun izugarria ikusten ari gara partida honetan, eta zaila, egingo zaio Bilbo Basketi aurrera teatzea partida. Eta kezkatuta nago Janaren osasun egoeraz. Errenkan alde gindu aldageletara. Aldakan jasotako kolpe horrek, ea ondorio latzi ikusten ez dion, ze orain bero-bero dago, baina errenka joan izana ez da zantuona ezpairi gabe. 37 eta 40 lehen zati honetan 7 punturekin saskiratzaile nagusi iruditugu batetik Bertans Dominion Bilbao Basketen eta Oldenburgen Chris Kramerrek eta Ricky Paulinek beste horren beste egin dute. Denboraldiko laugarren partida jokatzen dira Dominion Bilbao Basket Eurocupen hemen Bilbaoarena, Miribilan, 2 partida galdu zituen, lehendabiziko biak, aurreko astean irabazi Alemaniak ordezkari baten aurka, gaur beste Alemaniarre aurkaria du, eta momentuz atsedenaldian 37 eta 40. Nik ez dakit, espioitzen ari den mutil horren ondorioz izango te den, baina Juan de la Vega dudarik gabe, espie lanak edo eskautin lanak oso ondo egin ditu Maurizio Parra Sopelarraz. Zure berarekin zaude ez da? Alaxe da bai, Xabier Alboan daukagu, Sopelaztarra lehen aipatu dugun moduan, eta alboan dugu hainbat urte Alemanian, eta orain Oldenburgeko bigarren entrenatzailea. Comentamos una larga trayectoria profesional en Alemania, en Austria también, pero la primera vez que vienes aquí a tu ciudad, ¿cómo te sientes? Bueno, las horas previas han sido muy emocionantes, obviamente el partido es el partido, entonces una vez que empieza el partido te enfocas en lo que tienes que hacer, pero es algo muy especial estar aquí en mi casa, en mi hogar, y es emocionante, sí. Imagino que habrán venido amigos, familiares, ¿no? Sí, tengo bueno, familia está aquí, mi mujer, mis padres están aquí, amigos de colegio. Ya te digo, es especial estar aquí. Y además, bueno, hasta el partido se está saliendo realmente, no sé si de la forma que habíais planeado, ellos se están adaptando muy poco desde fuera. ¿Estáis contentos con la primera parte? Sí, no, habíamos preparado el partido de una forma muy diferente al primer partido, que nos fue muy mal en Oldenburg contra el Bilbao Basket. Y hasta ahora nos está saliendo bien, a ver lo que pasa en la segunda parte ahora. Objetivo, me imagino, es seguir a la siguiente ronda, algo que no ha conseguido todavía Oldenburg.
todavía quedan muchas jornadas y hay mucha igualdad. Hombre, sabemos lo difícil que es ganar aquí, pero ganando aquí sería un paso de gigantes a la segunda ronda. Pues muchísimas gracias. y Gracias a suerte. vosotros. Venga. Entzun duzu Mauro Parra, oso adeitsu, oso pozik, bere irian dagoelako lehenengo aldiz bere ibilbide profesionalean. 43 urte ditu. Berez, Alemanian jaio zen, bere aita musika jolea zelako eta kontzertu bat ematen ari zela, emaztea urdun eta non jaio behar eta Alemanian bertan, kontzertu bat ematera joan zenean bere aita. Bueno, 18 urterekin, hemen Alemaniako ikastetxean ikasita gero Bilbon, Alemaniara egin zuen. Austrian hasi zen entrenatzaile lanak egiten, eta 2003tik Alemaniako ligan egonda. Beti ere laguntzaile, baina araze taldetan, Alemaniako bi talde nagusietan. Batetik Bayernen, eta bestalde, duela gutxira arte, iaz arte, Alba Berlinen, hiri ikaragarria, baina Sasa Obradovicek beste norbait ekarri zuen bere herrikidetik, eta Mauro Parrak ez zuen hirugarren entrenatzaile bezala jarraitu nahi, pizgarriak nahi zituen, eta ze aurkitu du, talde honetan bigarren entrenatzaile lanak. Dudari gabe, saskibaloia zainetan dauka, eta Lakasilla besteak beste oso gogoan dauka. Kopikiren garaiak, Joseanek ere ondo gogoratzen du hori. Noski baietz, eta hemen badirudi lehen aukera izan dugu, lehenengo zatia bukatzen doren, Drientxekin neiko ondo moldatzen dela. Bai, geratu direlako, aldageletara joan orde zuzenean, hor biak izketan, bigarren zati honetako plangintza prestatzen, hori ere oso irudi kuriosoa iruditu zaigu. Maurizio Parra ipatu dugula, babak heltzetik ateratzea, Euskal Herritik kanpora, eta ez da lehena, atzo bertan, Venezuelan aurrerantzean bere lana beteko duela jakin bai dugu, eta Nacho Lezcano gorain Venezuelara egingo du. Hau da, pixkanaka lana kanpoan bilatzen hasira hemengo entrenatzaileek ere. 37 eta 40, kontu horiek utziko ditugu, esan behar dago Maurio Parraren familia atzean zeola kokatuta, aulkiaren atzean, eta dena gargazia ateratzen. Momentu hau benetan, berezia dutelako denek. 37 eta 40. Janaren egoera, ez dakiz esan, ez da irtengo bigarren zati honetan, aulkian eserita du Sito Alonsok. Raul López beraz, egin beharko du alegin berezi bigarren zatian. Raul Lópezen gan konfiantza izugarria dauka taldeak, eta guk ere bai partida oso ona jokatu ditulako, eta espero ezagun gaur partida hon bat jokatzea. Ez dakit, ongo den jokatzeko modua, baina kolpe latza jaso ondoren errenka ikusi dugu, gaizki sartu da aldageletara, oain ez dirteteak ere, zer esana izango du, agian. Juani galetuko diot, uste sendagilearekin hitzen duzula, zer dio? Ondo dagoela, galdetu diogu arazoen bat duen, eta normalean alakoseak izaten dira erantzunak, alegintzen dira jokalariek arazoak eta dituztenean, horiek estaltzen egin batean, baina ez, esan diatu ondo dagoela eta jokatzeko modan dagoela. Hor dagoen Herbelek berriz, bere alaingo luke salto ikusita laguntza berdutela bere taldekidek, taldekideak aupatzen ikusi dugu behin baina gehiagotan lehenengo zatian. Gogoan izan Olimpiak irabazi egin duela 88 eta 93 Bonen, beraz Oldenburgek dudarik gabe garaipena nahi du hemen, salto handi bat emateko sailkapenean eta Bon dagoeneko uste geratzen dela aukerari gabe, gaurko emaitza honekin. Paulin, kezka bigarren zati honi begira, Sean James lehen bailen berreskuratzea da, denona uste da. Nahi gehiago keztatzen hau Jana baino, Jamesen partida orain arte. Lehendabiziko saskirak eta bigarren zati honetan, Paulin veteranoak. Dugarrizko eskarmentua duen mutilak. 37 eta 42, gehienez 7 puntu izan ditu. Lehenengo laurdenean Oldenburgek, eta gero pare bat bider bose izan ditu, berriro. Dominio Bilbao Basketek gehienez 3, ez? Momentu batean. Gehiago ere. Dolau. 3 dolau. Enaiz oroitzen. Eta Raulena irten egita, Bogrisek errebotea jaso eta faltare bai. Alessandro izan espalin bada, bali. Biak besoak gainera ekarri dutelako eta azkenik estatu baturraren bizkar gainera. Bigarna du. Giorgios Bogris. James ondo ez dagoenez, badaki zer egin behar duen. Gabezi galata ditu gaur Bilbao Basketek barrukaldean jokatzeko, ez dago Herbel, Jamesen partida orain arte oso txarra. Orduan Bogrisek jokatu beharko du barrukaldean, Borja Mendiak laguntza bikaina eskaini du lehenengo zatian.
Eta, bueno, batzutan ere Suarezek hor jokatzeko aukerak izaten ditu, baina iruko marra biltzen du askotan, Osean, hori izan da, utxe egiten ikusi dugu lehendabiziko jaurtiketa librea bi taldetan, orain arte, Izan ere oso ziurra dira biak. Dominion Bilbao Basket hirugarrena da arlo honetan, txapelketan eta Oldenburg zazpigarrena. Horrek esan nahi du, arlo hori ondo zainduta dutela. Paulin, 28 eta 42, zutitu da Paulin. Baloia balik jaso, berriro 14 segundoko jabetza zuzenean eman dio Todorovic'i. Boris baloi eske, ez du pasea sartu nahi izan barrura Todorovic'ek. Eta jarraitzen du eske eta eske, greziarrak, Todorovic, orain bai, pase ona, ondo! Behingoz, Todorovic, pazientziarekin jokatzen ikusi dugu horrelako jokaldi baten aurrean, Bai, ondo jokatu du, aurkituz gainaz bere lekua eta geho esan dugu, Todorovicen pasea zoragarri izan dela. Kramer, Balidi berriro blokeoa eskatu dio, ez duelako garbi ikusi hori jarraipena. Baloia utzi, ez, errebotea kargatu egin dut Alemaniarrek eta bertan skatzetik etorrita jaso egin du baloi hori. Eskubira utzi, Raúl, pasea, ona, zelurrean. Labainduta Kramer zegoen eta baloia jaso bestirik ez duen egin behar. Bertansek, bida baten, markagailua berdinduta uzteko. 52. Berrogeita bi markagailuan, bigarren minutura bidean, hirugarren laurden honetan eta Drilletxic gaur zu eta gar. Ari da. Azkeneko aholkuak utxartean, entzutekoak izan dira eta aholku bat eta agindu zuzen bat. Banatu die bostekoan ari direnei. Alegia erasoan, orain ari diren bezala egiteko. Baloia batera eta bestera eraman, defentsa erotu arte. Beti ere hori, denborarekin jokatzeko. Paulinek erabaki nahi zuen hor eta Todorovicek falta. Zer, Alemaniarrei zerbaitek eman badie lehenengo zatian pazientzia izan da. Daukate markagailua. Horregatik eskatu du Ainazkar, Drilletxicek gustartea ikusita zer ritmo aldaketa nahi zuen inposatu Dominion Bilbao Basketek hirugarren laurdenaren hasieran. Gustartea, 5 eta 2 jaso ondoren eta pazientzia gehiago eta esan dezuna, jokaldi luzeagoa jokatzeko aholkua. Beste aldean nik uste dut nahiko dutela, ritmo hori aldatu eta transizioan aldoaliko dute jokatu. Esan dugu, zaila komeni partionek lo hartzea. Ezela loak harrapatu, Dominion Bilbao Basket. 42 eta 44, Bertans, kanpora irten da Todorovic, Paulin du gainean, etorri da laguntzera Raúl, ondo irten da kanpora Bertans, ora apurtu dezake, pasea badago oso ondo, posizioa gaindituta Todorovic, labur ala ere, eta Suarez, egun hori inguruan, Kramer. Baloia norentzat azkeni, Dominio nintzat. Epaile batek horien alde, eta zuzendu dena ez da nagusia izan. Eta nagusiak Oldenburgi emana izan dio, hasiera bate. Ezen erraza, erabaki hori. Ez. Todorovic, Bertansen zai, pase ematerakoan. Azaltzera, baina, ikuste dut. Ikusi beharko dugu, guga duen lekutik bintzat ez geneukan ikusterik. Bai, nik esango nuke Bertansek baloiaren kontrola beste aldean zegoenean hartu duela, beraz ez zegoen horre joko zaltzerik, ikusuko dugu. Bai, hori da, arrazoi duzu. Bai, alare nik uste dut epailen irizpidea izan dela, jabetza Bilbao Basketen zela eta baindikan kontroli gabe zeukan baloia Oldenburg zela. Errobotea Mauricio jaso. Todorovic. Partidua gortzea, komeni zaio Dominioni. Dakartzea apur bat. Raúl. Aske zegoen. Hala ere, aseria da, Ikusi du bakarri zegoela, denbora nahikoa izan du jaurtik eta prestatzeko. 45 eta 44. Repelic. Paulinen mozketa. Ondo Todorovic, ez dio pasea ematen utzi. Gero, nora ze Juan Raúl. Okean gelitu da trabatuta. Eta Perpelic bien bitartean kontu eske Smuldersi. Smulders. Paulin. Behin eta berriz ari da,
luze jokatzen eta Poldinek azkeneko erabaki hartu da, ardura. Hori segitxi du errebote hori. Zabiltza finala ere. Oldenburgekoak jaurtik eta arlo horretan. Bikoitiak egin espalin baditu, gertu hor Raúl. Smoldersek aldaratzea, aso. Ardura gehi gizaldu hartu berriz ere Raúlek. Nik uste nahi zuela zerbait agindu, denbora pasagintza jo eta azkenean zerbait agintzeko... Prelevic, ez. Alexandrov. Baina, posible alda hori, makurtuta zegoen, eta bere gana etorri dena Alexandrov izan da. Beraz, izatekotan kontrakoa behartzen izan. Ez errez. Edo ez errez, hori da. Hor zegoen, eta Alexandrov baloiaren kontrola nahi zuela, arazen egin duen. Pitatu ondoren, lepotik anetu dio. Urertu zuen. Lehen hau izan espada. Bat goitik. Dominio Bilbao nola nahi ere. Jabetza, Oldenburgek. Kamer. Urratxak. Ondo utxidio Bertansek. Armaia behotzeko balio izan du, jokaldi horrek. Etorri daitezela beste pare bat. Behingoz, hasi dira zaleak. 5. minutura bidean, 3. laurdenean gaudet, biribilan 45 eta 44. Bertansen. Pilari zen Raúl, Suárez, baloi eske bestaldean Todorovic, Raúlek hor pasea ez dauka. Zaienetan zaien azen hau, Eta hortxe duzue, Bilbao Basketen amona. Aulkian etorri behar badu ere, etorriko da. Aurten Bazkideen kanpaina arekin egin zuten ba. Detaile politia, dudari gabe. Noski bai. Irugoiti Dominion. Repelic. Urratxak irterako. Talde honetan boste estatu bat hor daude eta urratxak denek egin dituzten. Edo gondiren urrak guztiak Amerikarren. Suárez. Esku hori agertu da aurrean. Ez bukatu Todorovic ala ere. Hori ziztio mango, jaurtitza erabaki. Asoko du Todorovicek errebote hori. Todorovic. 49 eta 44. Partidaria jokatzen, 5 puntu erasoan, baina ez hori bakarrik. Nik uste atzean ari dela. Bikain ari da. Paulinen marketa, zoragarria da oraingoz. Bai, Duginsek hori nahi zuen. Iruia hortik eta libre izango ditu beraz. Bertasen lehenengo falta da. Kosta zaio lehenengo egitea, Bai. Agian Real Madridin aurka ikasi zuen. Zer egin behartu. Hori azpimarratuko zion behar bada Txitok, azkeneko Agian bai. Dugin, zaubere Indianakoa. Indianako 3 jokalari ditu talde honek. Alemaniako ligan duela gutxi arte bigarren saskiratzailea zen. Baina azkeneko hilabetean atzera egin du. Balik kendu dio protagonismoa edo nabarmentzen hasi da, bere gainetik. Eta Bali aipatuta, ere taldearen lehenengo 6 puntua sartu ditu, baina orduz geroztik ez du saskiratu. Bogris, kapela eta falta Smoldersek. Besoa jetxi duelako. Garbia. Bai, behin eta berriz ari dira, Bogrisen pila hor barrukaldean, nahiko ondo kokatzen da, hor espazio asko lortzen du, Breziarrak. Eta Raúl Lópezek ere badaki, hor utsunea dagoela eta aukera baituela, mina handia egiteko hor barrukaldean. Jana, Mumbrú eta James gabe irauli du markagailua Domino Bilbao Basketek eta hori uste dut irakurketa ona dela.
Noski baietz, eta kontuan izaten badugu Jamesen partida oso txarra dela, beste jokalari batzuk ere agertu behar dute, ez? Eta gaur adibideo bat ikusten ari. Eta gustatzen zait aurkien ikusten ari naizena. Jokalari guztiak ari dira, kantxan gertatzen ari dena aztertzen eta komentatzen. Bai. Hori, uste, entrenatzaile batentza seinale oso ona dela, Askotan ez da ikusten da. Hori da. Lokar. Duginse baloi bila zetorren, baina Lokarrek Smuldersekin egin nahi zuen. Ali jupa. Eta uste, pasa hori indala, ze Smulders ez da horretarako gai, Gure bila, torre da. Bai. Pasea guretzat zen. Smulders ez da baizik. Lau puntuko aldea. Partida pixkanak ari da gobernatzen orain Raúl. Eta Lokarren sarrera handi baten horretarako izango da. Ziurrenera, Alexek, Suarezek utzi dio bertan zi horbait desorek alortzen du alia horrekin eta balio beharko du. Balio beharko du, zetaulan jo du baloi horrek. Alegin hori egin duenean Smuldersek eta falta lehendik adirazita zegoen. Beraz jarraipenean emango diote. 53 eta 57 eta gainera jaurtik eta gehigarria. Baina aldaketa, Bali berriz ere kantxara ikusita Bogris gelditzeko zaitasunak dituela momentu honetan, Oldenburgek eta barrokaldean indar gehiago behar duela, lehen alderantziz gertatu da, Balen hasiera oso ona izan delako eta Jamesek ezintzuela. Partiduko zazpiatzaile nagusia dagoeneko Paulinekin batera, bertan zere da, 12 puntu bakoitzak. Scott Machado berriro kantxara. Joklari hau agertu ala, 3 partida jarraian irabazi zituen Oldenburgek Eurocup honetan. Aurreko astean etxean galdu egin zuen. Trentorekin boladori apurtu. Todorovic. Ondo zabaldu bertan, Todorovic eman berriro. Ikusi du posizioan edo balantze onda egin daukala Oldenburgek. Antolatzaileak egin du behar du orain jokaldia. Raúl, buelta eman da, labur, errebotea azkenik, txikena jaso du, Daginsek. Machado, Alessandrofi, ona da hortik, erakutsi zuen Manresan. Dena den jokalari intermitentea da, ez? Bai. Batzutan azaltzen da, beste batzutan ez, defensan ez dain gogorra, jaustitzailea, ez? Eta zabaltzen den lau horietako bat. Bai. Horai, lanerako jarrera handia duen edo ez, nik hori zalantzan jarriko nuke. Bertatik jaurti, Bertasek sartu. 10 puntuko aldea, nahi gabe. Bai, eta lehen esan berdugu, Drinitxek hasi bezin azkar eskatu dela ustartea, oain ikusita ze gertatzen ari den kantxan. Zerbait egin beharko zu, baina oain zalantzasko ditu beak ere. Eta markagai honekin jokatzen jakinko du Oldenburgek, behar bada ez. Eraso honetan gertatu dena ikusi, besterik ez dago. Biterdi, laurrena bukatzeko. Aldea onditu nahi dute, beltzezkoek eraso honetan. Bertansek bere burua eskaini. Ez du Suarezen jarraipena ondo ikusi, gargi ikusi Bogrisek. Suarez, horretza egin ditu. 3 segundore izan zitezken Bogrisek kanpairen da jarrita zuen. Bai, aspaldian Todorovicek bukatu behar zuen jokaldi hori. Nik uste dori izan behar nizun. Ikusita nolako doaiak erauzten ditu noizginka. Eta pasea ematekotan agian hobezuen Bogrisekin jokatu. Txaloak Bertansek ipini dulako, behinbineko 10 puntuko alde hau markagailuan. Letoniarra zerbait balin badauka da, grina, adorea, eta beti hor dagoela, lehiakor izango dela beti. Ondo jokatu ala ez, baina lehiakorra da. Dagins. Dago Grisena. Ez dago mehatxurik, egia esan Bilbao Basketen faltei dagokionez. Gehien dituenak, orain Bogris da. Bai, hirugarrena da. Baina bestela, bizi. Hainbat jokalari birekin daude, baina Hemen bada idura defentzen. Bueno, eta pozgarria hau ikustea Josean. Lehen Juanek aipatu den bezala. Jana ondo zegoen. Aztertuko zuten eta ikusiko zuten eta era berean
zerbait emango zuten aldakortan. Bai, eta Raul Lopezen lana bikainez. Bai. Baundagins. Ana, biziko minutuak, bigarren zati honetan, Rufek ere, kosta zaio baloiari ustea, Daggins gaina zeholako, ezkerrez ez du utzi, baina jarraipen egokia egin du Pogrisek. Ez dago James partiduan sartuta eta Pogris ari da gutxinaka minutuak baliatzen. Bai, eta azten nolako... Hor ere berriz ikusi dugu, nola indion enparazo Machadori sarrera hortan, errebotean jaso du greziarrak, berehala pase atera Janari, Janak ez du presarik, Pogris falta delako besteak beste erasorenetara gehitzea, hor ari da lanean, Todorovic balirekin gelditu da, eta usartuko, edo nahiago du beste norbaitek ardura hartzea. Orain zabaldu da, aukera du, keinu egin, leheneko paus horrekin, ederra! Jokaldi parea bea. Orain arte ikusi dugu jokaldirik onena espairik gabe, eta berriro pazientzian oinarrituta. Lehen ere egin du antzeko zerbait, baina jokaldi ez da ikusgarria gertatu. Utxartea. Hey! Again! Fake! We jump! And he attack in this! So, for the offense, please! 5 men stay all time here! 5, okay! Let's go! Play! 2 side! Okay! Best screen for the guard! Okay! And look! Go! Take the screen! Take the screen! You go! In the hit! Seal them! Post up! A la asociación SF34 entra en su página web www.sf34.org. Entra y apúntate. Hirurogeita bat eta 48, 13 puntuko tartea markagailuan. Hirugarren laurdena amaitzeko gutxi geratzen da, azken minutuan sartuko gara berehala. Eta orain zalantzak eta duda guztia ditu Trinjetxitxek eta hitze zatarrak ere erabili ditu txartenetan. Ingelesez F esazten den bat, esate baterako. Aipatu behar ez den, alegia. Eta Smoldersi buruz esan baduzu 3 pasaporte dituela, hau ez da motz geratzen, Trinjetxitze berez Bosniak erotakoa da, baina pasaporteak Kroaziarra eta Alemana ere badauz. Baletik ari da Alemania. Baina aukera iazko denboraldi erdian sortu zitzaion. Eta gainera Kopa irabaztera haupatu zuen taldea. Brose Basketen aurka, Euroligan ari den talde Alemaniarroren aurka. Todorovic, ondo zabaldu nahi zuen. Ez zeukan jarraitzerik. Eta Kramerren partida berriro goraipatu egin nahi dut, Juanekoan eta gaur. Bai, Scott Machado nik uste dut gehiago egiteko kapaz dela, baina gaur oso gaizki ari da. Zonakako defentsan ipinal dira, apurtu ditu Baldinek eta nola apurtu duen Janak lehenengo hirukoa sartuta, hor ari ziren ajuste edo zehaztatzen defentsa hori, eta hori baliatu du Janak ustegabean harrapatzeko defentsa hori. 74 eta 48. 16 puntuko aldea. Orain balio du Dagginsen saskiraketak, falta etorri dare bai. Bai, dagoeneko eta 7 puntu sartu dizkio Domenio Milosetek, Oldenburgi laurden hontan, eta iparra ziero galduta ikusten ditu orain Aleman. Eta beste datua, lehenengo zati osoan 3-3 sartu ditu Domenionek eta 3 daramatza laurden hontan. Alegia Alemaniarrek nahi ez zutena. Orain ordea, falta printzipioz Bogrisi, Bogrisi adirazi dute, beraz daugarrena du Kroaziarrak eta aukirako bidea hartu beharko du. Bai, Mubru prestatu du lako zito. Albistea, ez James partidatik kanpo dago. Eta txoriak, Osteko nahiko bitxia. Josea, nik Jamesen gainean txoriak aipatuko nuke, hori da hitza. Bai, ala dirudi, ez? Eta, azpimarratzeko Bogrisen dana, ez? Beak hartu ditu barreneko joko
jokoan egin behar diren lanak, ardurak eta partida borobila esango nuke ari da jokatzen. 10 rebote dagoeneko eta 9 puntu. Bana. Hor nola ipini den berriro Zonakako defentsan. Baina Paulinek ez du buskatuko dago hautsiko. Eta ze lortu duten? Ba, sekulako burrusta bota dio Todorovicin Mumbruk. Baloi atzaiolako iritsi. Amaitu da honen beste ze laurdena. Eta markagailuan gauzak zeharo aldatu dira bilbotarren mesedetan. 13 puntu goiti dira laurden bat geratzen denean. Aurtengo Eurocup hau oraintxe bertan bukatuko balitz, txapeldun argia izango luke, eta hori Valentzia da, ez? Valentzia irabazten ari da errex, Alemaniako beste ordezkari baten aurka, Ulmen aurka. Alemaniak aurten 5 ordezkari ditu txapelketa honetan. Zergatik diot hau, 8tik 8 garaipen. Warriors NBA-an eta Valentzia Europan. Bai. Hala ematen du, ez, denboraldi zoragarria betetzen ari da Pedro Martínezen taldea, ez, badirudi. Euroligara itzuli nahi balin badu bak izarrean bidea, hori garbi dago. Funtzeskotasun izugarria lortu duela urten, ez, fitxaketa batzuk egin ondoren eta orain arte erakustaldiak ematen ditu. Bueno, eta hemen lasaitu gea, ez da? Hala ematen du, ez, ikusita ze parziala sartu dio, 27 laurden hontan, ez, eta ez hori bakarrik, sensazio oso onak banatu ditu 3. laurden hontan Sito Alonsoren taldeak, bazirudien gehiago sufrituko zuela, baina ikusita nola tenkatu duen bere defensa, baloi gutxiago galdu dituela, ez, 2 bakarrik laurden hontan, eta aukera izan duela erritmoa bizitzen. Tenkatu hitza erabili duzuela, tenkatzen ari dena bere hankak, bere zangoak, James da. Zabal-zabali zegoen, kantxan da dagoeneko, ea esnatu den eta bere honen ematen duen laurden honetan. Markagailua horretxe ikusten ari zarete, 74 eta 51, Jana, Ruof, Janari eman, Janak ez du bitan pentsatu. Aldaratze luzea, Kramerrek jaso du, imana dauka mutiko honek gaur, baloi gehiena bere eskuetara. Jokaldia indu du. Baina Dagisek eta Poldinek ez dakite zer egin behar zen. Jokaldia egin du, baina ez ziren begira ari, eta Dugin segurak erabaki behar izan du. Ba, bueno, baloian eretzate denez, Deunek erabaki behar du. Hori antisistema da. Ez du Zonakako defentsa aldatu nahi Drinkitzitzek. Antza. Horrela dago kokatuta, Oldenburg atzean. James, asistentzia baten, marra zapaldu aldu, bai. Suarezek. Zatera ninduan Jamesek egin duen gauzari adierazgarriena, Ruofi eman dion asistentzia bat, bien arteko ulermen ona erakutsita. Ez guztira -6ko balorazioa. Ja, horregatik. Ez dakit baloi hau, galdu hau berari edo Alex Suarezi emango dioten. Suarezi, ez? Bai, kanpoan zegoelako, baina pasea ustela, Jamesek eman dio. Minutu bai joan zaigu, 11 puntuko aldea, Bali eta James. Falta, eta balio du. Baleko, bai. Amuari heldu dio, keinun bat egin dio hor Balik. Joaneko partidaren hasieran, Bali sartu zenean, Jamesek arazo txiki batzu izan zituen, baina bere ala konpondu zituen. Eta gaur gehiago kostatzen ari zaio. Era Zabalekoa delako. Txapelak ere zitu jarri gaurkoan Son James, eta bera da lehiaketako onena. Hala da. Europan, bai, azte baligan. Presioa ondo egin du, Aurreratuta zen, Oldenburg, ez dio erriti pasatzen utzi, dominio Biloazketin, Belgen, lehenengo laurden azkeroztik ez da kantxaneko, Balireman, lehenengo etekina lortuko aldu, Jamesekin borrokan, falta ez, baina 5 puntu jarraian, eta behartuta izan da Sito Alonso, utxartea eskatzera. 6 puntu aldea markagailuan, Balik hau eginda gero. Dudarik gabe, Alemaniarrek egin duten defentsa aldaketa horrek, bapatean itxu ipini du Dominion Bilbao Basket. Iparra ez du galdu, baina horretarako eskatu du txartea Sito Alonsok eta nabarmendu du Zonakako defentsa horren aurrean nola jokatu behar duen. Eta ez da egite parkuetan edo kotxe izenarekin ez ote duen jarri Z3. Hala ere, bueno, zona presekin jarraitzen dute, hori ere kontu behar da. Gero Zonakako defensarekin, hori ardian.
Denbora janda, Bai, irakurri ezinik uste dugu, ez, Bilbo Basket. Z3 izango alda hau. Falta. Munbururena. Bai. Ba, 8 minutu geratzen dira, 13 puntu izan eta gero hurbiltzen ari da Oldenburg. Bai, laurdena oso gaizki hasi du, ez, Dominion Bilbo Basketek, utz eta 7 dagoeneko laurden hontan, eta, bueno, jabetza Oldenburgek. Repelicek, Daginsi, duze doa. Jaurtiketa hori, kostata, ies egitu baloiak, Suarezi eskuetan zeukanean. Eta Ginsek jendu dio. Aha, azpitikan, ikutu dute. Esto aktibo, Dagins eta Kramer, biak alabiak. Daginsek bazeukan jaurtitze di, baina kanpoan ikusi hobeto kokatuta Esmelger. Arkale. Onburu janari utzi. Ba ez dute defentsa buruz-burukora aldatu nahi, jarraitzen dute lehen bezala. Momentuz, trabatuta daolako Dominion Bilbo Basket, ez aurrera ez atzera, defentsamen aurrean. Puntu gehiago ez dira etorri orain arte, bertase kanpora, Monbrok hartu beharko du zerbait, hartu beharko du kapitainak. Oso behartuta. Jamesek ikutu bai, baina Prelepitzen eskuetara joan da. Baloi hori. Hasito Alonsok Raúl López deitu du. Baiz, zonakako defentsaren aurka jokatzeko, uste dute taldeak gehiago mugitu behar dela, Eta ez hain motel egon. Ez du Janak ez eragindu eta... Eta bali, irentxi egiten ari da James, Bai. 7 puntu haren aurrean, laurden honetan. Eta hortxe da Oldenburg, 64 eta 64, 4 puntuko aldea. Ana. Bere horretan jarraitzen du atzean, Oldenburgek. Defentsa aldatu gabe alegia. Eta elkar ulermen handiarekin. Bazen garaia defentsa apurtzeko. Janak, barneraldi horrekin aurkitu du James. Leku egokian. Kostaza lleba, 2 eta 9 partziala. Laurden honetan. Prepelic. Esloveniarrak barrura. Horretekin alortzen ari da bali. Jamesen aurrean. Beste behin. 9 puntu. Nahi bezala ari da jokatzen, buruz-buruzko jokaldi guztietan. Argita osoa, harentzat. Tekina lortzen du, Idoia errepikatzen ari da, baina zeharo, laurden honetan. Alde batean eta bestean. Banatzerik izan du, Bertansek ez. Kramer. Azkar. Desoreka lortuta zeukan eta ze jokaldia, garrantzia hondiko saskirak eta falta ere bai. Sinisten hasi dira, hor txakalaldi izugarri izan dute, 3. laurdenean, baina badirudi defensa aldaketa honekin guztuago ari direla eta oain bai, ikusten dugu asko sufritzen Sito Alonso. Drinetxitxek ingelesez F zazten den hitzoie bota ala, etorri da Germania Rauen susperraldia. Ez dute gagar doan behar, horretarako. James eraulkira azkenean. Partida txarra, oso txarra jokatzen ari da orain arte, ez aurrean eta ez atzean, Gehigarrian ez du asmatu Chris Kramerrek. Berririk ez, defentsa horretan. Baina orain Raúl da, Janaren ordez, baita Bogris ere, Jameson ordez. Bialdaketa ditutulako Sito Alonso. 8 segundo, Raúl badauka hor aukera. Du baliaterik izan, Bogris ere errebotea landu nahi izan zuen, baina Melgen zeukan bere aurrean. Hala ere, mugimendu gutxi ikusten ari gera, zonakako defensa horren aurka, alde batetikan bestera baloia, baina garrutikan kanpora ez dute erdibitzen, zaitasuna ditu, abantailak lortzeko, ez blokearen bidez, mosketaren bidez, hor, nik uste zientzi gehiago erabili behar dula. Dominion Bilbo Basket. Oldenburg sinistuta, baina izan du aukera markagailuan berriro aurreratzeko, Den Kramerrek gehigarren ez du asmatu eta orain balik ere jokaldi hortan kale. Falta. Bai. Eta bertan berotu egin da. Bultzadatxoa jasu duelako. Ezkerra Munburu urbildu den esan dio, nahikoa da. Konponduta dago.
Bertan Stemati pintzen denean, Bai, eutxin bertzaio, nik ondo ezautzen du, Mumbrú. Bi puntuko aldea besterik ez markagailuan. 13 izan eta gero, laurdenaren amaieran, Dominion Bilbao Basketek. Aurins, baloia kendu dio legez, balik. Eta inbeste erakutsi behar, 17 dagoeneko aldo ditu, gehiegi. Gehiegi erakutsi du. Dominio Basketek. Daggins. Ez, baina hortxe zen, bali, protagonista dudari gabe laurden honetan, esan dizuegu emanaldiren hasieran. Ligan, bera etzen joklari erreferentea Oldenburgen, baina Eurokapen bai, eta gaur erakusten ari da zergati. Morroskoa bagero, futbol amerikarra segi, aproba intzuenan, eta saskibaloian, bere doaiak erakusten ari da laurden honetan, 11 puntu dagoeneko. Forget it. We are having problems attacking zone. Yes, because we are thinking of the play and we are not thinking of the space we have to do it. Okay, but now, listen. We play the first one against zone or against man on man, doesn't matter. We play 32, but in this way, Clem. We play here, good screen for this player. Raúl here, Alex here, Dairis here. Sorry, I thought. Alex here. Okay, 32. Hala ere, problema nagusia, zona horri nola eraso egin. Bai, oso gaizki ekin dio lan horri, Sito Alonsok ikusten ditu, zailtasun izugarri dituela bere taldeak, zonakako defensa horren aurka jokatzeko mugimendu gutxi dauka taldeak, azkarrago mugitu behar du baloiak, erdibitu, eta albaldima da barrotikan kanpora, kanpotikan barrura, eta mugimendu gehiagorekin, jaurtik eta errezagoak aurkitzeko. Berriz ere zona pres horrek, eman dio erantzuna eta baita baloia berreskuratzeko parada Oldenburgi, eta orain aurreratzeko erasoan ari dira germaniarrak. Aukera bat zeukan, Epelitz, Zabaldu, Kramer, denbora nahikoa. Falta, bultza egin diatzutik bai. Bai, baliren falta erasoan izan da bai. Baina baloi hori airean zela, hemen... Bai, isiltasuna. Janak bazukan aukera, beak igotzeko baloia eta erdiko marra hori gainditzeko. Ez dakit zergatikan ikusi duen pase gurutzatu hori, nahiko erreza izaten delako mozteko eta lapurtzeko. Markagailua berrituta dago, orain dela 5 minutu atzera. Laseixa Markinela aipatu dugu, eta berriz ere dena tenkatu egin da. Estutu, Hanna, estutu, jaurtiri nahi. Bertans, honek kanpora berrizko. Ardura ez du inork hartu nahi, Dagginsek aurreratuko du Oldenburg. 76 eta 78. Eta partziala hor da, 2 eta 17 laurden honetan. Horrela irauli du markagailua Oldenburgen. Zaleak konturatu dira, momentu txarrean dagoela murgiluta. Hanna, ez. Baloia eskutik irten ala konturatu gara, ez dugu ala barrura. Kramer. Oldenburg bezalako talde bati ziniozu sinisten utzi Josean. Kontuan hartuta ze maitza egon da Bonen. Ez. Gerra Prepelitzek jaurtiketan gaur ez duen euna. Defentsa nola apurtzen duen. Erasonetan Dominionek apurtzeri balin badukaz bakarra izan da. Orain arte, Jamesekin lortu dena Hannak. Mumbrú, lekoa lortu du. Desorekare bai bertan, zezba. Eta orain presak, Bai, oain urduritasuna nabaritzen da, oso ondo ari da jokatzen Oldenburg eta nahi bezala, kudeatzen ari da azkeneko laurden hau, zonakako horren aurka ez du aurkitzen, formularik apurtzeko, eta, sinisten hasi dira, eta aukera guztiak ditu, Oldenburgek aurrera teatzeko partida. Eskerrak sartzen ari ez dire, libratutako jaurtiketa horiek. Eta Prepelitzek berriz ere izan dura aukera, Momentu enten bestela, uste Oldenburgek izan behar zituela 5 puntu bere alde. Ruok sartuko da Hannaren ordez.
Eta entrenaldietan zonaren aurkako lana egiten da. Bai. Baina meritua Oldenburg dauka, ze zona hori oso ondo zaintzen ari da eta oso ondo koordinatuta dago, Oso aktiboa da. Bai. Eta errestasun gutxi zuten ditu. Ruf, mozketa egin bai, baina ezin horrera jarraitu. Hortxe dauka aukera behar bada, ez ba. Rufek bera jaso atzera, bertansi. Eta irtenbidea kanpotik bilatu behar ote duen eta nere galdera. Barrutik ezin dute. Posteatzen ari da orain Munbru, baina bi gizon gainera etorri zaizkio. Hortxe dauka bera aukera. Barrura! 68 Minutu pare bat baino ez. Gutxiago bukera iristeko. Bat goitik Dominion Bilbao Basket. Snelger, biko jaurtiketa da. Erreboterik ez dauka Oldenburgek. Rufek. Rauli. Zatiko haine. Jokatzeko aukera. Ez zuen baliatu nahi, baina behartu egin du. Snelgerek berak. Hori aldatzera Rauli. Bertan zuzartu den hor. Errebote gehi. Bogris! Ara ze pasea! 3 puntu goitik. Rufek ipini du Dominion Bilbao Basket. Trinigitxe buruak besoa burura. Utxartea eskatu eta zerrebizian eskatu du utxartea. Zenba gora bera. Eta eskerrak 13 puntuko alderekin hasi duen Dominion Bilbao Basketek lardun hau. Esan beharko du agian minutu pare barru. Agian, Hala esan berdugu ez detu lertzen oso ondo zergatik aldatu duen zonakako defensa hori momentu ontan, Drien Txitxek ikusita ze ondo zijoan, bere taldea lan hortan. We go back in man to man, hey! We go back man to man! Let's go! We play for Blink! For Blink, okay? Look please, Ryan! Hendrik, you are here. Look, screen from him. Pass. Okay, look for good. I'm the foreman. Yeah, sorry. Yeah. Chris, you are here. Yeah. You inbound. Okay. And look. Marka da gero, kapitaina zuzendu behar entrenatzaileari. Urduri jarri da, Bai. Betaurrekoan uni pinitu ikusi besterik ez dago. Egia esan, irakurtzeko. Bai, horrik ipartinek galdera egin dio. Esan ez, ni ere bai, ezta? Eta hortxe da, bosteko bat. Zalantzak ezen ditu, erantzuna zuzen emateko. Bai, esan ez. Bai. Hau da, galoiak erakutsi ditu hor Paulinek. Bueno, 71 eta 78. Herbelek kantxa sartu ditu. Minutu eta 14 segundo. Prepelitzek ipinitu du baloia jokoan. Baliri. Bogris zigortu nahi du. Lau falta ditulako greziarrak. Argi eta egin diote. Oain ez dauka ingarbi eta aranora bota duen baloia. Raulek ez dio eskatu, edo Janak barkatu zeskuak goian zituen. Eta ia garaipena izango balitzu ezala ospatu dute Bilbao Basketen aulkian guztiak atxatu egin dira, gizon bat izan ezik. Garrantzundiko jabeta. Dudari gabe. Partiden erdia hortxe da. Emandako baloi horretan alegia. Egin duen alegina egin eta gero gaur ere gorriak Oldenburgen aurrean duela 2 urte bezala, Josean? Bai. Oso talde gogorra dela erakusten ari da, osatuta dagoenean. Raule gorputzatzera, labur utziko du baloi hori, Bogris borroka, baita Ruof ere, iritsiko alda Bogris! Atzera, partidua erdira bazita dauka Dominion Bilbao Basketek eta areta gehiago jokaldi honetan, jabetza honetan, gauzatzen badu saskiraketa. Raul da Paulin, hor gelituko da ardura guztia segundo bat, denboraren barru bat, baina izpa replay, eskatu du dozerrek, agian kanpoan da. Uste kanpoan zela, Mugan, Bai. 27 segundo geratzen dira, 71 eta 78, edo 73 eta 78, hace diferentzia. Eguneko kontua izango da. Josanek eta biok barruan ikusi duguzu Xaber kanpoan. Hortxe, nik esango nuke. Buelta erdi hortan nik uste eta aukera izan duela. Ez du balio. Denboraz kanpo. Dudan ituen. Dozaik bertan bera utzi du beraz. Hau da, ez du balio gabe duta utzi du saskirak eta hori eta genion bezala. 27 segundo, 3 puntuko aldea baino ez. Kramer. Ia esan ez dutege.
fintasunik erakutsi laurden honetan kanpotik. Barrutik etorri dira puntu guztiak. Faltari ondo eginda, iruditzen zait, 18 segunduren faltan Bertansek propio egin dio doagin zi. Honekin sartu dira bonusean, ez? Dominio Bilbao Basketeko taldean. Eta, bueno, ez dakigu hain ze erabaki hartuko duen. Berriz ere falta bat egiteko, edo 3 punturen aldea, eta ikusita nolako jaurtitzailea dituen momentu honetan Oldenburgek kantxan gainean, agian erabaki zuzena hori izango zen. Lauak jaurtitzailea dira, balik entuta. Dagiz, ez, oso desorrekatu ditu jaurtik eta Rufek errebotea jaso, falta egitera zuzenean bali eta Ariza amaratu diote. Bueno, bi jaurtik eta ditu Rufek, 7 segundu geratzen dira partidua izteko erabat. Puntu batekin nahikoa, baina bia badira hobeto. Hauek dikan bonusean hori da, hauek ere bonusean sartu gabe daude, hori da. Falta azkarra baina egin behar dauka, Oldenburgek. Behalako anengo diote Rauli, ies egin du Raulek, hortxe etorri da falta. Dagiz esaten aizitzaion Kramerri baina, zeitzen ari haiz. Bai, ulertu zitzen hori. Eskerrak emabarko dio beraz Chris Kramerri. Ies egin dio Raulek, faltarik egin gabe eta Dagizek nahi zuen egin falta, binek egin gabe Rauli. Horain 4 segundu eta 6 amarrenen faltan. Jaurtik eta libreak partidua erabakitzeko Raul Lopezek du. 11. puntua eta garaipena Patrikan. Amai puntu Raul Lopezek. 73 eta 78. Laurden honetan sufrituta, hortxe da Daggins. Errebota ondo itzi du Pagrisek, 4 faltakin eutsi egin dio kantxan jarraitzeari. Eta 4. partida jarraian Eurokopa honetan, erdietxi duenen bestez Dominion Bilbao Basketek. 2 kanpoan eta azken 2 hemen etxean Alemaniako 2 ordezkariren aurka. Georgios Pogris, dudari gabe, Jamesek egune iluna izan du eta Pogrisek aldiz ondo baliatu du hori erakusteko badela kapaz talde honi behar bezalako erantzuna emateko. Bai, ni poste naiz, ikusita gainea ze zalantzak sortu zituen bere fitxaketak eta denboraldiaren hasieran, baina ikusita nola jokatu duen gaur 9 puntu, 14 errebote, 22 puntuko balonazioa eta nolako defensa bete duen Baliren gainean. Goan izan, multzoaren lidertzan jarraituko dutela, bai Euskaldunek eta baita Italiarret, Trentokoek atzo luzapenari irabazio dizuten Nanterren, eta beraz, dena ematen du azken jardunaldian, hemen izango dela multzoko lidertza jokoan. Ea protagonistak, zer diote, Juan? Dairis Bertans, daukagu guralgoan. Dairis, felicidades por la victoria y por la clasificación para las 32. Pero ha sido un partido realmente duro, sobre todo en este último cuarto, donde han remontado muchos puntos y se han puesto por delante. Sí, claro, ellos han jugado muy bien, porque después de perder ahí de 30, claro que ellos tenían ganas de ganarnos, además aquí en nuestra casa, por eso ha sido tan difícil. ¿Qué ha pasado con esa defensa en zona, ¿no? Que se os ha atragantado tanto? Sí, tenemos un poco problemas de encontrar un camino como jugar contra zona, pero lo solucionamos bien, metió un triple Alex y cogimos un rebote ofensivo y metimos y así ganamos. Estáis demostrando que la Eurocup se os da muy bien, ya lleváis 6 victorias y ahora imagino que el objetivo será quedar primeros de grupo. Sí, claro, este objetivo es ganar cada partido y acabar lo más arriba posible y esto es lo que vamos a intentar hacer. Pues muchísimas gracias y buena suerte para el partido de hoy. Entzun duzu Dairis Bertans. Oraindik 2 partida geratzen zaio Bilbao Basketik lehenengo fase honetan, 2 irabaziz gero, multzoko lehenengoak izango dira bizkaitarrak. Hala da, segenien bezala Trentorekin berrinuta daude, momentu honetan 6 garaipen eta 2 porrotekin, eta azkeneko jardunaldian 2 hemen neurtu beharko dituzte indarrak. Josean berriz ere diot, azela saitua, izan ere 13 puntuko errenta horrek azken baten balio izan du bukaeran partidu hau berean atzeko. Bai, justu xamar iritsi dira, ikusita nolako presioa egin duen zonakako defensa horrekin eta gero kantxa erdiko zonakako defensa horrekin, Hor nik uste dudamudak izan dituela Dominion Bilbao Basketek, azken momentuan lortu ditu zuzentzea,
irtenbideak aurkitu ditu eta, bueno, txalotzeko garaipena lortu du. 8. jardunaldia amaitu denean, hortxe dituzue emaitzak eta sailkapena nola geratzen den. Nanterrek atzo galdu egin zuen Trentoren aurka, Bonek etxean ere galdu egin du, eta etxean irabazi duen bakarra Dominion Bilbao Basket izan da. Dominion eta Trento multzo buruan, Olimpiak pauso handia eman du, etxetik kanpora gaur irabazita. Nanterrek berriz ere atzeraka egin du ezustean, eta Eue Baskez eta Nanterren artean ematen du momentu honetan laugarren postu hori borrokatuko dutela lasta 32 egiteko, baina lasta 32 dagoeneko poltsikoan du Dominionek. Bai, hori da, ez, helburua hori zen, eta gero ze gertatuko den, Oldenburgek jakin beharko du, datorren astean, beraien artean jokatzen dutelako, bai Nanterrek eta talde alemaniarrak, hemen ikusi dugu partida gogor bat, asko nabaritu da, ez, Real Madrilen aurka utzitako bidean erregai guztia. Pila aldaketa. Bai, eta esan behar dugu gaur aulkiak oso ondo erantzun diola, ez, Sito Alonsori, eta hori ere kontuan izan behar dela, ikusita gaineaz Son Jamesen partida txarra izan dela, baino erantzunak eta irtenbideak izan dituela taldea. Ea txoriak desagertzen diren eta joaten zaizkion burutik Son Jamesi. Besterik ez, Josean, mila esker. Eskerrik asko zuei. Jarraitu gurekin bihar, eta zoi ere agur esateko ordua iritsi zaigu. Gogoan izan, laugarren partida jarraian irabazi duela Dominion Bilbao Basketek, eta beraz multzoaren buruan jarraitzen du Trentorekin batera. Besterik ez, ondo izan. Aio.